rutina ya zaio Teko bizita bakarra dela Gaizitzi Nekatua gaudelako Betiko modu namestu ello gau Ez dela bilege Erdikan ez dele Kuatea Bondala gala ua Hau ekipo, ongi etorriak Amaikanper saiora, gaurkoan noainen gaude eta Leo Kanperreko lagunei bisita egingo diegu. Guazenea ze dioten. Indarrak hartuz aurrera itxen dugu Albuen zein daukozun gogoratuz Hemen badira benetan merezi dutenak Hainiketan zuratzetik nauzu Orduan minutu itxen dituztu Baina zugabe ni tristetxu ibilinaz Biota bete zaitzu ikusten Hau Iker! Kaixo, Simon. Zer modu zabe, jauna, ongi? Bai, eta zu? Ongi, hementxe. Esku artean dituzun gauzatxoak ikusteko irrikan, non gaude? Bueno, Leo Kanperren gaude, Iruñan, lan egiten dugu, bereziki noainen. Eta, bueno, hemen ditugun gure lanak eta hori irakusteko prest gaude. Eta, bueno, nahi duzuna, galditu edo? Ikusten ditut hemen hiru furgoneta ezberdin daudela, guazen lehenengoa ikustera? Oso ondo, guazen? Venga, guazen. Arriskua duzu begiradan Hondartzan ikusten naiz zure ondoan Bueno, Iker, lehenengo furgoneta hontan zertan ari zarete? Bueno, da egiten dugun lan, azken hontan batez ere lan asko egiten ditugu tetxoak jarri. Vale. Bai, guri bezeroak eskatzen dizkigutelako, eta gero askotan beste pertsonei, beste enpresa batzuentzat egiten ditugula. Vale. Adibidez, Bambu Camper, Andoinen, eskatzen dizkigute asko, eta Alain eta konpainiari egiten dizkiezue hori da, oso ondo eramaten gara, eta, bueno, badaukagu kolaborazio antzeko tratu bat. Eta, bueno, eta hori, tetxoa jartzen ditugu hemen. Hau izango litzateke lehenengo fasea, ez, orduan. Hori da. Furgoneta heltzen denean, sortzen duzue tetxoaren zuloa eta edo nola funtzionatzen da? Begira, azkenean egiten duguna da, furgoneta etortzen da, eta guk ustu egiten dugu. Gauza, eserlekuak kendu, plastikoak kendu, tetxoa kentzen dugu, eta ja, behin hori dena kenduta dagoela, ja zulo bat egiten diogu. Vale. Zulo horretan, joango da tetxoa. Vale. Itxasten da, uzten dugu, itxasten, 24 ordu edo pixka gehiago bada hobeto. Bai, pare bat egun edo. Hori da, eta gero ja behin hori itxasita dagoela, ja barruko aldea egiten dugu, tapizadoak, egomeekin, bueno, pixkat polita utzi. Bai, osea, itxusi ikusten den txasi guzti hau, estali eta txuku jarri, ez? Hori da, argi batzuk jartzen dizkiogu, tomak jartzen ditugu goian bate, mobilak kargatzeko, edo zein... Osea, instalazio elektrikoa orduan egiten duzue, probestuz zuloa egin duzuela, ez? Hori da, kableak entzun ditugu, uzten ditugola, pixka dena lotu, eta behin hori ja daukagula, ja gero hasten gara dena itzaltzen. Eta gero, suposatzen dut orduan, behin tetxoa kasu hontan faltako litzateke, ez? Txukun utzi eta polit jartzea eta estaltzea, eta gero barruko altzariekin hasiko zinatekete? Hori da, behin ja goiko aldea ja egina dagoela, ja sartzen gara altzairuekin bateriak eta hori jartzen. Edo ohe altzairuak egiten. Kasu honetan, egin diogu bateria guzti hori jarri, elektrizitate aldea jarri, eta gero, beste hemen daukagun, beste altzairu orokor bat egin diogu baita ere. Eta gero, atzeko aldean egingo diogu ohe altzairu bat. Vale, oheko altzari simple horietakoa, ez? Hiru modulo edo pare bat. Hori da, orduan oso kompleto gelditzen zaio, zen hemen beko aldean lo egin dezakezu, baita ere goiko aldean. Baukazu, gero ikusiko dugula, ura, daukazu bigarren bateria bat, baukazu poza bat gauzak garbitzeko, hori da, eta daukazu baita ere, segillo, hozkailua baita ere, bueno. Osea, que kompletoa den altzari bat prestatu duzue? Bai, pixka txikia, furgoneta txikia da, baina gauzak desente. Guazen ikustera altzari txori, ez? Hau izango litzateke komentatu duzun altzaria, ez? Bai, altzari oso kompletoa da. Ematen diogun aukera da, bueno, bi deposito barnean sartzen ditugu, bai, ura izateko. Ur garbia eta ur zikinak orduan. Hori da. Orduan, hemendik ikusiko genuke nola sartzen dugun hemendik ura, Vale. Eta, bueno, hemen ez dago jarrita bendik, baina dutxa bat jartzen dugu baita ere. Kanpora atera alizateko ez lehiotik. Hori da. Eta gero, bueno, sondak jartzen ditugu,
pozantzekoa grifo batekin hemen goian, hozkailua, eta gero, bueno, kajoitxo bat antzekoa, pues, menajea sartzeko, Vale. eta, bueno, tomak baita ere 12 voltioko toma bat, eta ja, pues... Eta hemen egongo litzateke, bigarren bateriarako konexioa, ez? Hori da. Hau, kendu daiteke, hemen erregla bat jartzen diogu, hau, noizbait, kendu behar izatekotan, Vale. erreglatik kendu, eta kanpora sartzen Eta duzu. honeko forma bada, pilotoaren atzean doalako? Hori da. Finago geratzeko? Azkenean altzairu hau adaptatzen da, osea, pilotoaren atzean jartzeko. Vale. Orduan, ematen diogu bere forma, gelditzeko oso adaptatzeko batez ere, eta tokia Eta irabazteko. horrelako altzariekin adibidez, homologazio prozesuak nola funtzionatzen dute? Edo bezeroak nola egiten duzu zuek kasu honetan honekin? Finkoa da, betirako geratuko da hor, mugi daiteke? A ber, altzairu hau, bi aukerak daude. Vale. Lehenbiziko aukera da, finkoa ustea. Vale. Finkoa usten baldin baduzu, eta txasisera Enganchatzen baldin baduzu, ez? hori da, orduan bai homologatu beharko zen. Vale. Gero, beste bigarren aukera da, azkenean, altzairu hau ez da burutik igotzen, Vale. ez doa txasisera. Osea, neurri lotuta, batzuk errespetatzen ditu Hori da, orduan. orduan ez da homologatu beharko. Vale, eta gainera zuek esan duzun bezala, erregleta honekin Kendu daitekenez? eta orduan, bezero askok eskatzen digute olako altzairuak ez duzula homologatu beharko. Bueno, kitapon jartzeko aukera hori eukitzeak Hori da, ere, eta errestasun gero ez batzuk da, dizkizu. altzairu oso handi bat, kentzeko, jartzeko, Vale. nahiko... Eta zuek adibidez, zure kidea Imanolek orain tetxoarekin lan egiten duen bitartean, gainera, hornelako moduluak egiteak laguntzen aldizu bi prozesu aldi berean eramaten, ez? Hori Osea, da. zu egon zaitezke honekin lanean, Hori da, Eta ni beste kanpoan nago hau egiten, Imanol, tetxoa jartzen nahi den bitartean, gero laguntzen gara momentu batzuetan, baina horrek laguntzen gaitu, hori da, bi lanak batera egiteko. Vale. Eta azkenan hori denbora irabazten dugu, eta biok lana ondo egin dezakegu. Vale. Eta hemen Leo Kanperren zenbat pertsonak egiten duzue lan? Ba, Leo Kanperren orain hontan lau egiten dugu lan. Egon gara 5, egon ginen 2 hasieratik, Vale. baina orain momentu horretan lau gaude. 3 lanean tailerrean, eta gero neska bat ofizinan. Vale, administrari lanak egiten, Bai, ez, eta edo? gero bezeroekin ere harremanetan jartzen da, telefonoz behakin hitz egiten dute, edozein keska, edozein arazo baita ere berarekin hitz egin dezakete, bitartean guk lan egiten dugu, eta gero ja guk bezeroekin gelditzen gara, pues, guzti hori martxan Bai, jartzeko. azkeneko detalle edo Hori da, zalantzauek argitzeko. izan daiteke, pues, egindako furgoneta batekin edozein problema egotea, eta orduan, beraiei, lehenbiziko gauza beraiekin egoten gara, Vale. gero, beste agenda bezalako, daukagu agenda bat, eta horrekin funtzionatzen dugu bezeroekin egoteko, zitak ematen ditugu, proiektuak martxan jartzeko, Ados? eta hori gure lorenak da egiten duena batez ere, organizazio lan asko. Eta hemen tailerrean orduan esan duzu 3 zaretela, eta nik askotan, bueno, edo kanper munduan flipatzen dut, ze azkenean langile batek jakin beharra du iturgintzaren inguruan, zurgintzaren inguruan, Bai, bai. elektrizitatearen inguruan, Hori nola da. funtzionatzen duzu ez? Hori da, azken finean lan hau oso berezia da. Edo zeinek ezin du hori, iturgintzan ondo ibili, elektrizitatean ondo ibili. Ezin zara espezifikoa 5 alorretan izan, ez? Hori da, orduan, azkenean, pues, bueno, saiatzen gara denok guztitatik jakitea. Zen hori, guztien edozein arazorako, edo furgoneta bat egiteko, arazo bat dagoenean, edo pertsona bat igual ez dagoenean, beste batek egin dezake. Bai. Orduan, hori laguntzen du, baina, bai askotan, bakoitzak dauka bere lan espezifikoak. Vale. Batez ere, egia da askotan, askotan egiten duzu lan berdina, Ja, azkenean, teknikoago bihurtzen zara, ez? Hori Osea, da. demagun, zuk egiten bali dituzu horrelako moduluak behin eta berriz, pues, zuk azkenean espezifikoagoa izango zara hontan, eta igual Imanolek egiten baditu tetxoak, pues, espezifikoagoa hori izango da, da eta hortan. 3 buelta ematen dizkiozu gauzari, saiatzen zara hobetzen gauzak, eta azkenan, bueno, pues, bilatzen dugu ekilibrio bat edo. Eta, bueno, horrela egiten dugu lan. Oso ongi. Eta furgoneta txikietaz, bueno, txikietaz aparte, ze horren ikusi dugun hau, bada utilitario eta camper moduko... Bai, turismo antzekoa, eguneroko
Hori, furgoneta bat, edozein kotxea bezala izango baliz bezala. Bai, hau pixka bat, ikusten den ohikoenetariko bat izan daiteke. Hori da. Baduzue furgoneta handi edo berezirik ere? Eskuartean? Bai, gainera azken honetan asko egiten ari gara, furgoneta handiak, volumen handiko furgonetak. Vale. Eta, bueno, pues, egiten dugu gauza guztietatik. Bezeroen beharretara egokitzen zarete orduan. Osea, gu beti pertsonalizatzen dugu dena, bezeroaren arabera. Bezeroa etortzen da, guk entzuten diogu, Vale. berak aholkuak eskatzen dizkigu, eta horren arabera proiektu bat prestatzen dugu. Jartzen dugu pixkat beraien aurrean, eta pixkanaka forma ematea. Baina beti, bezeroaren nahiak betetzeko. Vale. Gustatuko litzaidak ikustea hemen bezero honek eskatu dizuen hori, Bai. ze lehen bistazo bat bota diot eta nahiko bitxiak diren hainbat kontu ditu. Bai. Tuz aurrera iten dugu, albuen zein daukozun gogoratuz. Hemen badira benetan merezi dutenak. Hainiketan zuratzetik nauzu, orduak minutu itxen dituzu. Kasu honetan, Niker bezeroak ze eskatu zizuen, edo zer nolako kanperizazioa daukagu edo hemen. Bale, osea, kasu honetan, esan dugun bezala, hau furgoneta berezi bat da. Zergatik? Bueno, bezero honek ibiltzen da txakurrekin. Vale. Orduan, ibiltzen da asko ferietan, mugitzen da asko. Orduan, eskatu zigun, batez ere txakurak ondo egoteko furgoneta bat, eta beraiek ere, azken finean ere, pues, pixka eta gero horretan bizitza izateko. Edo batez ere egun horietan lo egiteko, edo, bueno, eroso egoteko batez ere. Orduan, hemen prestatu genuen pixka bat furgoneta orokor bat bezala, hori fregaderekin, suekin, hemen ezertzeko... Claro, horregatik ere horren diafano izatea, ez? Hori da, oso zabala da, oso... Hori da, bai. Azkenean beraiek hemen egoteko, eta gero ikusiko dugun bezala gero, txakurak beste aldean eroso egoteko. Airea kondizionatua jarri genion, baita ere, nahi zuelako, txakurak ondo egoteko. Eta, bueno, batez ere, distribuzio nahiko berezia. Bai, komuna hemen daukagula, guztiak bezala, baina askotan suak eta fregadorak jartzen dugu beste alde honetan. Eta, bueno, gauza batzuk aldatzen dira. Hemen ikusten dugun bezala esertzeko toki bat daukate, eta gero bai, hemen... Almacenaje parte bat edukiko. Bai, eta gero elektrizitate osoa hemen sartzen da. Normalan ez dugu hor jartzen, eta izango zuten gero beraiek, pues, ikusten dugun bezala hemen, toki asko gauzak sartzeko. Pues, bai, hemen, menajea hemen sartzeko... Bai, beko guzti hori ez, lehen ikusi dugu Hori da, oso... guzti hor, daukagu, zulo oso hori eta beste aldeko... Claro, gehi zati hau, ez? Hori da, gauzak sartzeko, eta gero beste toki hau, nahiko handia dela. Hor daukagu beste zulo bat, orgoian sartzeko, beste orgoian sartzeko, Claro, azkenean furgonetetan zirrikitu guztiak aprobetxatu behar dira, ez? Erabilgarri izateko. Azken finean furgonetak toki txiki bat da. Eta saiatu behar zara toki guztiak aprobetxatzen. Karo, dira jende asko nahi duela, hori, zuk esan duzuna, tokia izatea baita ere, ez egotea hola furgonetan sartuta. Orduan hor, ekilibrio bat azkenean bakoitzaren beharren arabera, lehen esten duzu espazio diafano bat izatea, baino, jo que se, mai txikiago bat eduki behar izatea, beste batzuk nahiago dute... Hori da bezeroak esaten diguna, edo saiatzen gara, eske nire nahi dudana da ohe handi bat izatea, bale? Jarriko dugu ohe handi bat. Baina, baitaren nahi dut, hau, orduan... Ja, karo, ezin duzu ohe handi bat, komunik zabalena, egongelarik zabalena eduki... Orduan hori zaila batzutan izaten da, baina beti iristen gara ja, lan bukaera eta lan politak egiten dugula eta bezeroak nahiko ados gelditzen direla. Eta bezero honen txakurrak non joango lirateke? Ikusiko dugu orain, begira. Kasu honetan, hau da, furgoneta honek daukan gauza bereziena. Zer da, hemen zulo honetan jaula antzeko batzuk joango direla txakurak sartzeko. Txakurak, gure bezeroak nahi zuena da, txakurak ondo egotea. Karo, izugarrizko espazioa dauka hemen. Hori da, azkenean egongo dira, erosak egonen dira, eta gero jarri dizkiogu, ventiladore batzuk, azken finean toki itxi bat da, eta txakurak ondo egoteko haizea behar dute.
eta esan zigun, nahi dugut jarri hori ventiladore Hau batzuk. suposatzen dut, zentralitatik kontrolatu dezaketela, ez? Edo, Hori da, bueno, bai. aurreko partetik. Hori da, bai, dena zentralizatuta dago, guk aurreko aldetik martxan jartzen ditugu, Vale. eta hori martxan jartzen dira, kanpotik hartzen du haizea, eta gero hemen mugitzen du. Vale, ados. Txakurrak ondo egonen dira. Beste gauza berezi bat, zein da, ikusten dugula hor, bi kamera jarri dizkiogula, Osea, bi puntutxo beltz horiek die kamarak. hori da, eta berak mobiatik edo etxetik ikusi dezake, bueno, etxetik, azkenean etxetik ez du ikusiko asko, baina mobilean bai. Bai, bino, ez duela zertan furgonetan egon behar, jakiteko txakurrak nola daude. Bai, ez? eta Ostra. kontrolatzen du beraiek ondo egotea. Gero, horrekin, hemen goian, beraiek jarri diogu, pues beraiek lo egiteko ea. Nik uste dut dela, ikusi dudan oherik Altuena. altuenetariko bat. Bai, berak esaten zuen, niretzat txakurrak dira ondo egon behar diren lehenbizikoak. Vale. Orduan beraiek ez zuten espazioa izatea, bere lehenbiziko txakurrak gero beraiek. Bai. Beraiek dira bigarren mailako... Hori da. Bezeroak. Hori da, baina, bueno, beraiek oso Bai, ondo osea, egin dezakete hori elo. Claro, ikusten dugu gainera zuk lehen komentatu didazu ez, bilatu dituzula hor zirrikitu guztiak, aprobetxatzeko, pues hori, hemendik 3 zentimetro irabazi baditzakegu. Bai, beraiek pixkat izateko, toki gehiago izateko. Azkenean, esan duguna, furgonetak neurri batzuk ditu, eta horiek aprobetxatu behar dira. Hor dugun zulo hori zertarako izango litzateke, edo? Hemen nahi zuela beste jaula antzeko bat, jaulak portableak Vale. sartzeko. Osea, Eskatu zigun toki alde bat. batetik besterako zuloa da Bai, hor ere. eta gero beste alde honetan, baita ere nahi zuela ur dutxa izatea. Bai, ur hotza eta ur beroa. Vale, kanpoan Beraiek erabiltzeko izateko. edo txakurrentzako. Vale, Orduan jo, azkenean, pues hori. Bai, ni argi dago txakurra izango banitz, nahiko nukela furgoneta. Bai, txakurrendako hotel bat da. Bai, izugarrizkoa. Así que, bueno, nahiko polita uste dute gelditzen nahi dela, eta proiektu Bai, azkeneko polita da. ukituak eta koloreekin ere oso polit edo berezi. Bai, geratzen ari da. proiektu polita eta dela. Azkenean, esan zigun bezala, mundu horretan, beraientzat hau da, gauzarik oberena, beraiek egoteko, txakurrak ondo egoteko, eta ferietatik Bai, mugitzeko. claro, ikusten dugu, kasu honetan bezeroak zituela behar oso espezifikoak eta oso bitxia da. Osa, esan nahi dut, egunerokoan igual ez duzu topatzen txakurrentzako ventilazioa behar duen bezero bat, ez? Horrelako enkargu berezi edo bitxietaz aparte, baduzue kanperizazio tipo bat gran volumenentzako ikusi Bai, dezakeguna, gainera, edo? uste dut, dakogula orain bat erdian dagoela, erdi egina, edo, bueno, gutxi gora bera, eta erakutsi dezakegu. Venga, guazen Bai, ikustera. Eta hori izango litzateke, modelo estandarrago bat, o nola izango zenduke? Bai, azkenean, gran volumen egiten ditugunean, hau da distribuzio generala. Azken finean, bai gu beste edozein enpresatan askok egiten dugu distribuzio hau. Zergatik, pues, pentsatuta dagoelako eta azkenean da erosoena da. Ekonomizatzen du espazioa, ekonomizatzen du furgonetaren tamaina, suposatzen dut. Hau izango zen, 4 pertsona bidaiatzeko, 2 hasierako eserlekuetan eta beste 2 hemen estruktura honetan. Vale. Hemen komedore antzekoa izango zen, gero hor komuna izango genuke, bai, kasu honetan furgoneta tamaino hontan jartzen dugu potia barrutik, baina beste aukera bat badago, ja, pixka eta handiago diren furgonetetan jartzen diogu ja komuna finkoa. Vale, osea, hau L3 izango balitz, komuna finkoa izango luke dutxaren barruan. Bai, aukera existitzen da, osea, Vale. badaukagu aukera hori. Vale. Gerta daiteke, bezeroak esatean nahi dut potia barnean sartu eta tokia irabazi ohean. Ja, karo, bai, Bueno, izan edo daiteke ere. komedorrean, baina normalean egiten duguna da hori, bainu finkoa jarri, Vale. baina gero dutxatzeko, zure gauzak egiteko, Bai, erosoago baduzu eroso da, espazioa. Bai. hori da. Gero hemen, joango litzake beste modulo bat, zuekin,
pozakin. Vale, eta adibidez, lehenengo furgonetan ikusi dugu modulo hori egina zenutela kanpoan, eta gero sartzen zenutela furgonetan, ez? Esan dugu, Bai. azaldu duzun bezala bi prozesu aldi berean eramaten zenituela. Hemen berdina egin dezakezu, hau da, sukaldeko modulua kanpoan egiten duzu edo nola egiten duzu normalean? Kasu hauetan egiten duguna da altzairu guztiak barruan egin. Vale. Zergatik, oso ondo finkatu behar direlako, adaptazio hori zailagoa da kanpoan egitea eta gero sartzea eta adaptatzea hemen. Orduan, kasu hauetan dena barruan egiten dugu. Vale, eta karo, hemen lehengo kasuan kendu eta jarri zitekeen modulo bat delako, kita ipon delakoa, baina hemen ja finkoa den kontu bada, ez? Claro, azkenean, batez ere hori, kendu edo jarri daitekeena, hori kanpoan egin dezakezu. Baina hau finkoa denez, beti barrutik egiten dugu. Ados. Eta gero hori, tetxuan edo zabaian hor jartzen duguna, bezoren arabera, klaraboiak, argiak, guzti hori, batzuek nahi dute argi gehiago izatea, beste batzuk gutxiago. Eta suposatzen dut azkeneko ukituak, adibidez honek badu sabaia txuria. Besteak bazuen lamina ezberdinekin. Hori da, bezeroak erabakitzen duenaren arabera, ez? Bai, guk ematen dizkiogu bi hiru aukera, eta gero esaten diogu, nahi baldin baduzuzuk beste gauzaren bat jartzea, esaten diguzu, eta guk jartzen ditugu. Horregatik, da gure... Zuek gomendio edo gidatze lan batzuk egiten dituzue bezeroi, baina beti ere entzuten dituzue beraien nahiak. Horregatik, guk esaten duguna beti adaptatzen gara bezeroei. Azken finean, guk nahi duguna da bezeroak nahi duena. Eta hori jartzen saiatzen gara. Vale, eta hemen adibidez 4 pertsonek bidaiatuko lukete, eta 4 pertsonek ere lo egin dezakete, L2 tamaina hontako furgonetan? Kasu honetan, egiten duguna da atzeko aldean literantzekoak jarri. Vale. Litera finkoak edo... Beiko OEa finkoa gelditzen da. Vale. Eta bigarren OEa goiko, bigarren OE hori egiten duguna da kendu daitekela. Vale. Adibidez, zuk zure seme-alabakin bidaiatzen baldin baduzu, bi OEak behar dituzu. Baina, gerta daiteken momentu bat, zuk zure neskakin edo zure lagun batekin nahi duzu bidaiatzea eta nahi duzu espazioa handiago izatea. Orduan, badaukagu aukera hori, OE hori kentzeko. Eta askoz... Bai, aukera gehiago eskaintzen dizkizu ere. Bai, azkenean hori, zetako izan behar duzu OE hori, erabili behar ez baduzu. Bai. Eta horrekin, pixkat hau izango zen gure gran volumen orokorra. Bai, estilo... Estandarra edo... Bai, merkatuak eskatzen duen hortan gehien ikusten denoetakoa, ez? Hori da. Eta adibidez, merkatuari erreferentzia eginez, azken aldian, kanper munduaren gorakada bat egon da, prezioak nahiko ez goratuak daude, zuk nola ikusten duzu, edo ikusi duzu hemen tendentziarik dagoen, jendeak lehen eskatzen zizkigun modelo hauek eta lehen eskatzen zizkigu beste hauek, ikusi duzu aldaketaren bat edo? Bueno, ni kasu honetan, bai, egon dela batez ere, prezioak asko igo ziren, baina ez bakarrik mundu honetan, gure bizitza orokorrean. Orduan, materialak garestitu dira. Horrek zer gertatu da? Orain dena nahiko garestia dela. Baina, badira beste aukera batzuk merkeagoak. Guri, bezeroak eskatzen digunean, ematen diogu pixkat merkeago izateko beste aukerak. Baina, bai egia da, dela lan pixkat garestia. Bai, inbertsio bat behar duela. Karo, bino, suposatzen dut ere, zuek Leo Camper edo enpresa gixan, lehen esten duzuela, bai, alde batetik egokitzea prezio hori bezeroari, baina ez kaltetzea kalitatea, ez? Sortzen duzuenaren kalitatea. Bai, hori egia da. Gu beti kalitatea, kalitatearen gauza, guretzat importanteena da. Kalitatea ez da utzi behar, nahiz eta prezioa merkeagoa izatea. Gu beti minimo batzuk dauzkagu. Orduan, saiatzen gara beti, den moduan, merkeagoa egitea, bai, baina kalitate hori beti izatea. Edo hori saiatzen gara egiten. Hemendik ez zaitez pasa, hemendik... Bai, azken finean gero, azkenean, merkeago edo oso merkea edo kalitatea gesten baldin baduzu, ez da guk egiten ditugun lanen emaitzak, errealak, ez da hori guk nahi duguna. Orduan, ez gara hortik jaisten.
Eta bezeroren bati edo ikusleren bati eman beharko bazenio gomendioren bat kanper munduan sartzeko, zein izango litzateke? Nik esango niokena da furgoneta txiki bat izatea, hasieran, 2-3 gauza izatea, Vale. bateria bat, hozkailu bat, eta betxo bat, eta horrekin ateatzea. Gauzak ezagutzea, eta horrekin zure nahiak ikasiko dituzu. Eta horrekin, gero bueltatu. Vale. Guk bezero bat etortzen denean, ez diogu gauza guztiak sartzen, ez. Zuk hasi gauzak ezagutzen, eta nahiak ikusten. Zure minimoak benetan zeintzuk diren, zure behar minimo zeintzuk diren ikusi ezazu. Eta horrekin, gero, jarraituko dugu. Vale. Zain azken finean, sartzen baldin badiogu gauza guztiak, esango du, hau lokura bat da. Ez, hasi, ezagutu mundu hau, eta gero horrekin jarraituko dugu. Denbora batean, bueltatu eta ikusi. Eta moldatuko dugu eta gehituko dizkiogu bestelakoak. Horixe. Aizu, Iker, pila bat eskertzen dizute gurekin emandako denbora, emandako gomendio hori. Oso gustora, eta badakizue, hementxe dituzue Leo Kanperreko lagunak, behar izan ez gero, beraiei bisita bat egin, eta zuen etorkizuneko furgoneta edo etxetxoa errealitate bihurtzeko. Hori, eskerrik asko. Bai, esker. Zure falta